Laskorain kirol elkarteak bigarren B mailan jokatuko du aurtengo denboraldian. Larun batean jokatu zuen lehen jardunaldiko partidua mailara igo berria den beste talde baten aurka. Ade Sala 2012 taldearen aurka. Partidua Irunako berdinketarekin amaitu zen. 3 aldiz galtzen joan eta gero berdinketa lortzea ez da txarra. Sailkapeneko lehen puntu urratzea positiboa da beti igo berria den talde batentzat. Halere, partidua irabazteko aukerak aprobetxatu ez izanaren arantzatxo geratu zaio taldeari. Lehen zatian Sala 2012koak aurreratu ziren markagailuan. Gol ikusgarria lortu zuten. Estrategia jokaldean etorri zen Laskorainen erantzuna. Gebararen oinetatik etorri zen berdinketaren gola. Erritmo bizia izan zuen lehen zatiak. Horri fruitua berriz ere kanpoko taldeak atera ziren. 1-2 aurreratu zen berriz ere. Markagailua berdintzeak katxak lortu zuen. 2 amaitu zen lehenengo zati hori. Bigarren zatian etxeko taldeak pauso bat egin zuen aurrera. Fisikoki nagusi izan ziren kantxan. Halere horrek ez zuen islarik izan markagailuan. Partida amaitzeko 3 minuturen faltan golpe gogorra jaso zuten horitxoek. Sala 2012k 2-3koa lortu zuen. Atezen jokalaria kantxan zela eta penalti baten ondorioz etorri zen Irunakoa. Laugarren gola sartzeko aukera ere izan zuen etxeko taldeak, baina ezin izan zuen baloia sareratu. Maila berriko lehen puntua ez da txarra taldekidentzat. Nik uste lehenengo partizateko kategorian debuta egin deula, maila txukun eman deu. Nik uste partion barrun egon gehala eta gure aukerak eukiteula, nahiz eta, pixkat bigarren parten komplikatu intzegu partidoa, bastante faltak pietot dizkigu, eukigu doble penalti bate baita gure kontra, baina nik uste azken momentu arte eukigula aukera irabazteko eta valorazio orokorren ona. Partida segunda be dala kontutan izanik eta lehenengo aldia lehenengo ginen kategori honetan, baina espaldi ez gehan jolasten kategori honetan da bagenekin saltoa nahiko handia dela. Eta kontutan euki dugu ez, azkenen seitun edozein despiste edo garesti pagatzea. Eta nahiko nahi iruditu zait, 3-3 indeu, empate, 20 puntua datea deu. Azkenen bastante komplikatu zaigu partidoa, bukara aldea, eta portero jugador indaba atea izan dugu penalti bat, behien defentsa mano indulako, eta azkenen nahiko ondo. Kontentu resultatuak. Laskorainek iaz lortu zuen bigarren B mailara itzultzeko txartela. Maila batetik bestera dagoen aldea antzeman zuten lehen jardunaldiko partiduan. Gaztan da sentiduan aurreko urten, hona eman genuen eta nik uste ohitu ginala pixkate bai, beste mailan gainetik egoten, aurten ikusten da intensidade aldetikan eta joko aldetikan partidun barren ez duela denbora guztin, despistatzen zean momentun ja gol bat itea daukate oso erraiz, orduan alde horretatik notatzen da diferentzia bai. Kontutan geneukan bastanteko saltoa dola ez, ikusiteua segunda ben jolastituen partidok eta hola, kanpotik beste partido jendeanak eta adibidez Laburu dauko gertu baita eta ikustea joan izan du eta ikuste dugu maila altua dola ez, terceratik segunda nahiko salto handia dola. Orduan, saiatu gara pretemporada nahiko fuerte egiten, bastante ondo iritsi gehala iritzait denboraldi hasiera eta horrekin jolastu behar dugu, intensia egin jolastu eta fruituk lortzei duen eta mantentzia lortzei duen. Igo berria den taldea izan da Laskorainek liga berrian egokitzea izango du lehenengo lana. Denboraldi bukaeran mailari euste izango da taldearen egin beharra. Horretarako hurrengo geltokia Iruñean izango dute horitxoek. Beste aurreko urteetako daukagoen informazioakin, maila mantentza da lehenengo gauza. Eta, bakigu igota dauden ekipok normalen urtero zailtasunak eukitze dituztela mantentzeko, hasi que lan egitea.
eta hortan ibiliko gea. Gure posibideetan sinistu behar deu, lan hain, eta ez dago besteik. Urrengo aurkaria daukagu San Juanen kontra, oain dela aste bat jolastu genuen pretemporadan, así que, pixka badakigu nondik ibiltzea daukaten, Iruñan ukiko dugu partida, eta ikusiko da beste honik jarraipena edo ematen diogun aukera daukagun mintzat.